George Brassensen abestiari Xabier Letek egindako egokitzapena barru-barruan sartu zitzaizkidan hitz hauek eta benetan zoragarriak direla. Egun santirako preste egongo da jantzia urganika isilik legoke mugazainaren ontzia urganika isilik legoke mugazainaren ontzia. Down.
aldarrikapenez betetako abesti honek behar zuen bere tokia gaur hemen. Bob Marleyren doinuaz, horrela nora goiaz. Berriz hemen du kabitza, aldarrikatu nahian, bixi modu hau ez da nahi deuna, horrela nora goiaz, horrela nora. Lemonizik pasatu gineno, oraindik pentsatu behar, nola gure seme alabentzat, egin maskara antigaz, hatxeteko abiaduran, guk ez dugu bixi harina nahi, plastikozko janaria jaten, urnizko bidetan zehar, horrela nora, horrela nora. Gure haurrek euskal eskoletan, euren mapa eratu nahi, euren hizkuntzan bizi nahi, euren marrazki azketan, etenik bako kontsumoan, atezate gabiltza, kolorez berdin golarduaz, jantzi nahi deu auzolana, hola bagoiaz, hola bagoiaz. Ideiak idatzi zezaka, kantuan eta pentsamenduan, berriz ere prezintatuko, milaka pertsonen hitza. Ideiak idatzi zezaka, kantuan eta pentsamenduan, berriz prezintatuko aldigute, milaka pertsonen hitza. Horrela nora, horrela nora, noraino goiazen, horrela nora. Noiz enteratuko te dira, gure herria behingoz badala, inoiz baino bixigo gaudela, bakezaleak garela, herri langileak garela, horrela nora, horrela nora. Horrela nora, noraino goiazen, horrela nora. Zuhaitzen lorak lorpena dute, hainbat gazteren antzia, makien lorak ezin digute, irrifarren lez, makilkada, zuhaitzen lorak. Hasiko dugu lehen kanta Lehen Bilbon poema bat, ezinen horrekan. Hazten joan dien minekin.
naizen lekuan irauten erakutsi didate. Azten joan diaminekin hasi gara, hari gaineko beroarekin ezinen oreka, ezinek jostatzea, ez da ezin jostatzea. Lekuz aldatzeko ez bada, ez hartu haria esku batean. Urrunera aurkitzeko ez bada, ez eauzi sortu zen lurretik. Zinez diontsu, ezinez izan gara, edonora goazena ere, usain bera daramagu azalazpian. Lur heze usaina, amaren usaina bezala, edonora goazela ere, asanaren azpian. Ez da eraz ezabatuko, nork ez du borotatu inoiz, gehien imaitatu duena. Nork ez du borotatu inoiz, asalazpiko lur heze usaina. Hazten joan dieminekin hasi gara, hari gaineko beroarekin ezinen oreka, ezinen oreka. Jaretan gauden beti esperoan, sehaska kanta hau mainuke eskaini gure herriai, gure berriai, eguneroko lekukotasuna dakarkin nahi. Neguara hegaletan zaude beti esperoan, ametsune
honen ondora ilangi juren tema aire airosa zainean loa zaitzan aire ma heroi ez dien gainean niñaño gubak darama bruma ederen artean itzulien baita ama egun euritxu itzulien baita ama egun euritxu batean neguaren egaletan zaude beti esperoan ametsune zabaletan haizearen loberoan niñaño gubak darama bruma ederen artean niñaño gubak darama bruma ederen artean niñaño. Begi keilu bat geraiten dugun bezala. Kantu xahar hau da istorio berezi bat. Larainen izan nintzen adineko gizon baten gana eta berak kontatu zidan kantu hau Barkoseko norbaitek idatzia zela, baina Laraineko baten istorioa zela. Bere etxaldean gaizki ebilik, ihes joan behar izan zuela iratiko ihanerat, eta han bizi zen ilain, behizain, eta berak dio bezala, kontseilio hon emanez. Eta egun batez, kantuak dio, hartz handi bat berari buruz jin ziola, eta gizon xaharraik eran zidan, hori etzen egiazko hartza, baizik eta jandarmak bere bila etorri zitzaion. Aranoa bortietan. Aranoa bortietan, goa dabiltza egaletan, ni beste ordu zanderekin kanberetan. Oain aldiz alduda, ni garadi begietan. Ez dutanik pena handia, entzulerik ekarria. Juatu dina feria, dolutu zain bai maitia. Eni behatu gabia,
Eta uste dut eramon dela gure ondotik. Arratsalde on. Beraz, orain kantatuko ditutan bertsu hauek ez dira ezagunak, eta doinu herrikoi batean emanen ditut, idatzi zituen 19. mendean Bidarraiko artzain zaharra izenpetu zuen batek. Ara. Mila zortziehun ta hogeita zortzian, hasilain hogeita hiru mundura itia. Noizkaduken ni bertze mundura joaitian, plazer dukezunian zuienko maitian. Jenkoak aitameri intzuen grazian, mundurate maitian nilenen froitoia. Artotesnean izan nizun txasian, kolore zuri gorri ta beti propia. Seiarrera ta hiruan nahi aitamekin, hiru aldiz zeruan anain geruekin. Ni mendian ardizain eskala boinekin, gaua lastoan zorri ta kukusoekin. Ama virgina lagun arrosoioekin, devozione eginez errespeturekin. Peliorekin kamantzan biak elgarrekin, goizetan jeusten ginen ardi esnearekin. Peliorekin kamantzan biak elgarrekin, goizetan jeusten ginen ardi esnearekin. Gure etxola borta leiorik gabian, bainan beti ginuen osoki garbia. Arrasina argitzat hoi gure lorian, hura erre ondoan ikusten derrian.
Serioski otoizten ginuen amagona. Euri ala gau egin behar ardin lanan, orduan penatzen da mendian hartzaina. Euri ala gau egin behar ardin lanan, orduan penatzen da mendian hartzaina. Euskara, hitz hauek Elizalde azkainekoak, Elizalde Apaiza azkainekoak idatzi zituen. Eta doinu bat moldatu diotet, eta ara horrega emanen ditut. Eta nahi bali nagusi bukaeran doblatzen dudanean zuk ere kantatu. Ara. Gazterik ibili mundu zabalean, itxasoan marinen tratu landurrean, mintzaira mota asko badut ikasirik, euskaran iuneren batez du parerik, euskaran batez du parerik. Ardia alatzen da bazka gizeretan, hankausitu ondoan mendie galetan, euskarak ere badu ere muzabala, han bermaditaike jakinen ahalan, han bermaditaike jakinen ahalan. Nunda euskara bezain mintzaira berorik, munduan batek ez du karraundia horik, maiteari mintzo badagauaz, lehiorat itzulia mintzo da euskaraz, lehiorat itzulia mintzo da euskaraz. Haurra bere amari nola mintzo zaio, ama euskaraz se askati dio, amarinak ez zaio horren entzutea, gure euskara hain da mintzaira maitea, gure euskara hain da mintzaira maitea. Euskara hain da ederra hain da maitagarri, non behar baitiagu laguntza ekarri, bizidanien maitea orai eta gero, bermagaiten hortarat euskaldunak oro, bermagaiten hortarat euskaldunak oro. Gaur gitarrarekin usaian laguntzen nahuena Bizkaiako ibilaldian utzi dut. Eskapatu nahi izan dut. Ongi gala ere. Hirugarren hau aurretik ikasi nuen Burasoer eta Auzokoer eta Baigorri herrian hauniz kantatzen zen eztontzetan. Eta hau ere nahi ukandut berritza agertu plazara. Eta hor ere azken bi hitzak nahi baduzue doblatu
zer da. Ez teietako otordu batean bagine bezala. Ez teiederrak dugu, bai gorri negu, elgarretan atiak aideta lagun, jaredan eta neza eskasik ezagun, soinoa irosageta deneko marejun, gure espos gaztea horra ditzagun, horra ditzagun. Maitasun ta fedean hasi direlakotz, gaztea badoatzi ezkontza zairos, berazunat etorri xarmantak bibihotz, peio eta maialen biak berdin uros, jaunenkoak juntatu ditu sekulakotz, ditu sekulakotz. Egun horroi garria, egungo egunan, guziek plazer dugu peio espor jauna. Oin plantiakoa duzu biziko laguna, politeta eztia baita euskalduna. Gizon onari doa emazten bat onan, emazten bat onan. Anderek espos gaztea dautzuterran behar, bizian badirela egun honetatxar, atsegin alapenak irri batekin har, zure senarra maita lagun beti elgar, ezkontza ederrune fruitu dezan ekar, fruitu dezan ekar. Bizi berri hau ontsa asidan ikuste, agian iraunen du holan hainitz urte, guk ere bai gogotik hartzen dugu parte, josta gaiten guziak zahar eta gazte, ezkonduen berenaz eginen baitute, eginen baitute. Amaren alabak, nintze izkitzute. Eri txikia xume eta apala, mundua zabal baina
izanikan malkara, borroka bizi gure olde soldara, gora bidea izanikan malkara, borroka bizi gure olde soldara, ordain gordina, ordain txamina, beti zutik buruz buru, beraien legez gure geroa, dute indarez helburu. Bide ilunez erori lagun, omen duzke mena dugu. Askapen hortan gaude murgilduak, aldaketaren premiaren ildoak. Askapen hortan gaude murgilduak, aldaketaren premiaren ildoak. Denon partea esku hartzea, bihurtuz beharrezkoa. Badagokigu indarrak bildu, bidea joratzekoa. Heriuntako jendeak baitu, ametsa gauzatzekoa. Heriuntako jendeak baitu, ametsa gauzatzekoa. Olako mina, hik neri egina, oi gurekila, indagoela, urzapal bat bezala, zer dolamena, jaiek zutena, gau luze harena, joan ginela, eldar horrela, ez kusteko sekula. Dantzan ginen dantzan, gari estekan, gauzian dantzan, eta berriz dantzan, ezpainak ikaran, izarak dirdiran, da nire begian, lore beltz gauian. Hoi izar beltz bigabanitian, bizi intzanian. Hire bizarra, hoi zera para, imutilazkara, hire besoak, bai eta soak, nolako amultsuak, hire oldara, nitzar beharra, nau gora gora, oi balazoa, hiltzera goa, hoiek emandakoa. Espainia, neskatxa hona, gaur haugi gugana, utzi nigarak, asokerak, hementun jai ederrak, ez Mikelina, hoitezina, dun gau hegaztina, itzali luna, dinat nigana, ne horkadan bilana. Dantzan gabiltz dantzan, gari estekan, gaur guzian dantzan, eta berriz dantzan, aizuren baladan, banabildan baran, ene
gure besoetan hezurak lisketan. Bai banagon txororen kidetan, buru galduetan, senderareni, galde batzuri, bertsolari handi, zazpi probintzi, oso ta garbi, hanka bat hautsi, lortzeko hori, ote zaizu aski, asko daiari, bat ezaleni, ta mistifikalari, danzan dabilz danzan, elgar mistifikan, nari lanboretan, gake faltsuetan, gure bizkaretan, nari lanboretan, elgarri estekan eta mistifikan. Bai ere ez da bertso egitia, ta gogor hiltzia. Maitiak hortze osinian, adiniko benik, Frances Krudelen balenpik, uste baiez betek, gazte bihoztoiak, jabur izan dira gaurko zien ametsak. Libertatiaren aldezkai jartxia, luzazogituko dira ziez euskalduna, bena beriz bihar lirituko dira euskal mendietan, Julufrin eta mistan. Deus ez da hiltzia, bizia da zama, amodio bezain, bihotzetan breika hera, mundu bat hobia, zentzien eskia, mahanietan zedin, sakin eta opila. Ez bat azorotzak dira gertuko, zien hiltzailira, orai gundir infernuko, galtzadorik dutu, ere zebituko,
kantatzeko plazerra. Entzuteko atsegina pasa da eta kantatzeko plazerra dator. Salvadorren heriotzean zenbat aldiz kantatu ote du Erremaunek. Berak idatuko du behin berriro ere. Ayamontekoa Aitona, bertakoa Donostikoa ama. Gizon jantzia, edersenak garaiko bertsolarien gainetik gailendu arazi zuen. Poeta erromantikoa. Deskribapen ederrak egin zituen bere garaiko emakumeenak. Baina ez zan bakarrekan hain erromantikoak, behitu bertso honetan esate baterako. Lehengo batian izar berria ongi fortuna nerian, maiten induzun galdetu eta baietz erantzun zen iran. Pozakin hila zoraturikan aditu eta segiran, beso eskuila estutu nuen zure gerriaren jiran. Ila oraingoan suerte bera ote daukan Loiolako erromerian galdetu eta ea zer esaten dioten. Amaia Zubiriak idatuta behin batean Loiolan. Esan dio desio, senti nuen
baina Bilintz ezan bakarrekan poeta romantikoa. Hortikan gaur egun bezala ere, hortikan zaila jan etxeko jatekoak eta eramatia. Aita Zabalak honela esaten du. Teatro zaharra, kale nagusiko sarreran dagoen teatro principal izeneko horri, esan ohi dio beti herriak euskeraz. Teatro zaharra. Bilintz horko konserjea izan zen. Beraz, Bilintz hemengo konserjea izan zen. Baina, etzan bakarrekan konserjea. Ezan konserjea bai, baina atezain mutxa ezan. Honela esaten zuen udalak ze lanak egin beharko zituen. Bere kargu egongo da teatroaren konserbazioa, bere dekoratu eta makinariarena, altzari guztiena eta bertako puska guztiena. Beraz, atezain mutxa ez. Eta teatroan bertan konserjiari zegokion etxe bizitzan bizi zen, antzokiaren goiko aldean, hemen nunbaiten. Eta hantxe jo omen zuen Karliste botatako Granada lehiotik sartuta San Sebastian egunean 1876an. Eta hiltzan handikan 6 bat hilabetera biankak txikitu zizkion eta min handiekin. Bere espiritua edo bere zerbait hemen dikan egongo da segurasko eta, goxatzeko azken txar hori Maio Jenartek abesti goxo-goxo bat idatuko du zuekin kantatzeko, goizian argi hastean. Herriz herri, 185 batzorde eratu zituzten Euskal Herrian zehar, 143 herritan. 3.000 bat lagun aritu ziren lanean egitasmoa ezagutarazten. Dirua lortzeko akzioak salgai jarri ziren. 5.000 pezetako 30 euroko partaidetza akzioak merkateratu
merkaturatu ziren. Guztira, 50.000 Euskal Herritar inguru inplikatu ziren eta egitasmoak 51 milioi peseta, 300.000 euro biltzea lortu zuen. Abenduaren 6an, Euskaldunon egunkariaren lehen alea kaleratu zen. 2003ko otsailaren 20an, ahal zutenek eta nahi zutenek, Euskaldunok geneukan euskarazko egunkari bakarra itxi zuten. 2003ko ekainaren 21an, denbora errekor batean, egunkari berria kaleratu zen. Euskal gizartea izugarri mobilizatu zen, mobilizatuta lortu zuen enbata gelditu eta milaka ekarpenen bitartez txalupa portura eramatea eta periodiku berria egitea. Orain Euskal gizarteak ezin du bueltatu basamortura, Morauk esaten zuen basamortura. Ezin dugu utzi, orduan altxatu genuen txalupa olatu desberdinen menpe ondoratzen. Altxatu genuen proiektua ziurtatu behar du Euskal gizarteak bakoitzak alduen ziztada eginda. 5. urte hurrena zela eta Andoni Egainak bertso abesle unkigarri batzuk ondu zituen eta abestiak dio, nork egin zuen oihua egunkaria aurrera, hemendik 10 urtera beste poeta batek esango ote du, nork egin zuen oihua berriak behar du aurrera, zaku berean, amaren alabak gidatuta. Iren etxeko batera, txamarazaku gizon bat, patroleraino batera, argazkitan azaldu zen, txamara burutik bera, begiratua oinetan, bideko
epaiketaren atetan, aurkitu gintezke jada, izenak amabi dira, baita epaitu hilara. Ue zarbait gintezke, akusatuen bilara, ozen esango dizu, epailea entzunara, zakuotan egotea, delitua baldin bada, gure gaizkile gaituzu, zaku berekoak gara. Gure zarbait gintezke, akusatuen bilara, ozen esango dizu, epailea entzunara, zakuotan egotea, delitua baldin bada, gure gaizkile gaituzu, zaku berekoak gara. Berriz, erraldoi. Orain, Luis Jacken abesti emblematikoa euskaratzen. Ik bultza gogor hortikan, eta bultzanik hemendikan. Botatzeko bezala, eusteko ere balio dezake bultzada horrek. Haur batzuk ikusten ditut eta inguraturik Aitona Zarraren kanta nahi diet erakutsi, transmisioak. Agure Zarra, Pantxixek midatuta. Zar batek zion, bere etxe aurrean, goizean goizan tokira, irtetzen nintzanean. Ez alde gazte ikusten, gure sola zein da, ez egiten ez badugu, berkan galduko bera. Baina guztiro batera, saiatu da botatzera, ustetzen hasia da bota, laizzer eroriko da, iputzako gorrotikan, laguntzanik hemendikan, ikusiko nola, laizzer eroriko da. Ona badoa, nerea zaigu hasi, eskuak zarkatu zaizkit, eta indarra guzti. Usteltzen badago ere, karga badu oraindik, berriz arnasatzeko, ez zaigun elkarrekin. Baina guztiro batera, saiatu da botatzera, ustetzen hasia da bota, laizzer eroriko da, iputzako gorrotikan, laguntzanik hemendikan, ikusiko nola, laizzer eroriko da. Gure zarra falta da, gure etxe ondotik, haize txarpatek hartuta, eraman du hemendik. Haur batzuk ikusten ditut, eta inguraturik, Aitona Zarraren kanta, nahi diet erakutsi. Baina guztiro batera,
Ez duzute ezagutuko, gutxi gora bera. Baionatik Bilbora, itxaso errean, putzu honek ez duitoko gurea zerrean. Gero fletxa gora danean, Baionatik Bilbora. Doraino doa, Itziar Gidari. Zuberoatik iritsi zitzaigun perla hau, ekarri egin ziguten Nikok, Anjek, eta orain Mailik. Perrak badititzi bere bi hegalak, bai eta burun gainen txirikorda eder bat. Hondoratzea nahi ez zuena, eta pitzatuta, zaharkituta zegoen euskararen txalupari han hor hemen partxea jartzen saiatu zena. Orain abesti moderno edo bat, orain irrati gidoi bat, orain antzerki lan bat, gero gutunak euskaraz nola idatzi erakusten zuen liburu bat, tartean gutunak beste genero bat ere landu zuen Don Nemesio. Gobernadore zibilari bidalitako gutunak. Frankismoaren urteri beltzenetan, Valencia Remon gobernadore zelarik sekulako gutunak bidaltzen zizkion atxilotutako gazteak torturatu egiten zituztela eta. 1951 urtean, Nemesio Etxanizek kanta-kantari izeneko kantutegia argiteratu zuen. Hitzaurrean, ederki islatu zuen garai hartako euskal musikaren egoera zen. Abes batzetan kantatzeko doinuak, otxoteetan musika eta herri kantu tradizionalak kenduta, basamortua zen euskal abestigintza. Inguruko herrietan nagusitzen ari ziren doinu eta ritmo berriek ez zuten islarik, reflejorik, gurean erderazko eredu importatuetan espazen. Kezka horrek akuilatuta, kantagintza berritzeko beharra aldarrikatu zuen Etxanizek.
Ura hasi zen zenbait tango, rumba, pasodoble eta modako beste doinu batzuk moldatzen eta euskaratzen. Olako apaizekin nik uste dut infernuraino ere joan litekela bat. Kantu xume jostagarri hau ere utzi zigun, mutilak. Egarri dagon nere bihotza zuk emanezik edaten, eta neskak, zure bihotza egarri dela arrazoi dezu hortan, baina neurriz gain egarri hori itotzen duzu ardotan. Txandak egingo dugu, mutilak eta neskak, lehenbizi mutilak, Amaia Zubiria gidari. Bilduko nuke egurra, Antxoni, Antxoni, zure atean nago ni. Ai Antxon, ate onduan hor konpon. Antxoni, Antxoni, zure atean nago ni. Ai Antxon, nor bere buruan jabe, ez dirudi hortik doazenik kontuak. Abisatu zuen badaletek, diru zakarrak bihotzik ez du, lotuko dugu, gogorta ez du, az ez dadin gizonen gain. Baina beno, gure baitan dago eguzkia, iluna eta izotza urratu dezakeen argia, amaren alabek. Isultzen diren asmoak gogotsu hartuko alditu lurgozoak. Benito paratutako abestia, hainbeste aldiz kantatu du Erramun Martikorenak eta berak idatuko du, herri berak.